Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko itsasondora etorri gara, Goierrira. Azken sustraiak taldeak Kanposene baserrian sortu zituen disko berriko kantuak eta gaur hemen egin dugu zita taldearekin. Gaurko musika zuzenean telebista saioan azken sustraiak. Bete dira, urte batzuk hemen batera gaudela galduta, distortzioari txatxita, gure balore zarre lotuta. Baliteke, oraindik ez jakita berriz den musikak, justu ala betetzen gaituen, gaur elkarrekin egotea. Aukera edo patua den, ez dute odolez berdineko anai arrebak. Bidean ezinbesteko bihurtu zaretena. Azken sustraiak taldearen estudioko laugarren diskoa Goierri izenpean dator. Gultza taldekide bezala da hirugarren disko bezala ulertuta, baina bai da estudioko laugarren lana, diskoak usteko ondoren. Lehen aipatueten bezala, pandemia garaien lokalik gabe gatu ginen, hasi ginen esaiatzen baserrin, ze inun ezin genuen jo. Ja, argazki, portadako argazki, da hori nire baserriko argazki bat ze guztikoa, eta ja gustatzen zitzaigun portada bateako. Izan bartzuken baita portada bat edo izenburu bat pixat relazio batekin argazki horrekin. Eta klar, hasi zen juntatzen gauza asko, hori, esaiatzen nola baserrin. Pandemian guzti horik, azkenen modernitatea oso azkardi jo dena, baina gero pandemia bat aiatzen da, gatzen zakantziontzioetan, ez dakizu guztein, da azkenen ziratuzu hori. Zure baserria, aurreko bizi horieta mundena sinple guazten da askotan errezago. Eta hortik hasi ginen disko egiten eta pixatit omenaldi bat, gure herriri, gure zonaldei, gure jatorriari, ukatu gabe baita gaur gehana. Eta pixat baita rebindikatzen dara, baserritar jatorri batetik gatu zela, inogu ez gala baserritarrak, kalekume gara eta jazkar ez gala hortaz lotxatzen. Baina, bueno, ez da laztu behar nondik zatu zen, jakiteko hanua zozen. Dute zaigu askotan beratzeula kanpoa estatu batuta den esan duen bezala, musika genero eta azkenen, hemen dago kriston altxorra ez, dala baiara hau eta kriston toki dauzkeu eta izerta. Eta pizkat idea izan zen baita gure sustraia goizea homenaje bat eskintzea zela ez. Askotan izan dizutena beti kanpoa behira hor zea eta gero hemen dauzke mendik eta hola bat ez benda gaukela begitan pasiz. Tolosarra naiz, baina beti behasain ingurune honaizen saiatzen da. Azken finen Goierri alden bizi izan, musika alde bizitza hori behintzat, beti behasainen da, beti Goierri alden da. Musikalki Goierrin bertan topatu zituzten lehen musikaraginak, bertako punk oi eszenaren barnean. Gaur egun Alemaniako eta Ameriketako estatu batuetako punk rock bandak dituzte eragin nagusi. Taldearen musika garapenaren adierazgarri. Goierri bezala, Goierri kontzeptu bezala, batez ere Xabitan etzat gala, eta honei entzat, Goierritarrak, izango zen Hellbeer Boys, The Last Strength, Brigada Criminal, Descriados, baita lehen, Residuos Sistemáticos, horiek Goierri bezala. Gero taldekide guztintzat punk rock bezala, Social Distortion, Far From Finish, Radio Dead Ones baita zeratikan, orduan pixkat punk rock, alemana, amerikarra, horiek izan gure influentzak. Eta garatzen gure gaitasunen eta posibilitateen arabera. Gure referentekoek izan dira Hellbeer Boys, The Last Strength eta antzeko talde pilo bat egon dira, Goierri alden. Eta azkenen goi mamatu dugu eta hoi ikasi dugu musika egiten, da pixkat aldatu gure terrenoa eraman dugu. Baina azken finen beti izan dira gutzako talde oso referentek eta kontzertu pilo bat ikustu du talde horienak eta asko disfrutatu horrekin. Pizkanaka bakoitza toki batetik gatoz ez, nina atorri igual taldea hasi aurretik bai entzuten hola metal gehiago eta ez Suicidal Tendencies, Refused eta holako talde zeagok, baina gero pizkanaka baita denetik entzuten azteza ez. Eta igual talde bezala bai gauzkeola en komun referentzi batzuk, seguramente esango zitzen Berlineko punk rocka, estatu batutan Boston inguruko Far From Finish, Street Dogs. Beti gustatu izan zaigu talde gitarra garbi horiek amerikano, alemana ere pixkatola. Eta aldaketa pixkate egin dugu. Pasaiga pixkat, igual alemana zan pixkat gorrago aurreko diskoko soinoi pixkat naturalagoan egin unien. Eta pixkat hor aldatu geha pixkat. Guri bekertatu zaigula, hasi ginen jotzen hasieran, baganek egun, punk rockan egin nola egin, baina ez da egun nola egin. Adibidez, punk rock amerikarren batez ere hautsak oso melodiko dira.
Osa, beti Strict Dogsen edo lakotoetan, eta nera hotxa ez da melodikoa, nera hotxa nahiko zakarra da. Eta hori bai da igual punk rock alemanagoa, Radiohead ez da oso ejemplo horrena. Eta horren, hasieran garen pixat, esperimentu bat egiten. Nola jo genezaken, baita musikak nera hotxakin pegatzeko, eta hori urtek ematen dizu, esperientziak, ensaio error. Ez nahi teka udale igual lehenengo diska gure soinu bat identifikatu deuna. Orain arte ez, egiten genituen abesti, baina esaten genuen zer da azken sustraiak soinua. Eta ez genek egun, da igual oain esan duk, bale. Hau da gure soinua eta hola nahi du sonatu, oza, benetan hau da voluntarioki dukin nahi dugun soinua. Ni azkenean estilo ezberdinetatik etorrita, estilo honek melodikoa, landua, baina kontundentea da, baina igual simpleago, ez dakit, ikuspuntu ezberdin batetik ikusita. Ni bateriakin batez ere da, bajoa eta bateria, azentuak eta dena klabe izatea. Osea, dana hori lantzea, estudian batez ere. Bide horretan, disko berriko kantuetan gitarren tratamendua bestelakoa izan da. Distortzio gutxiago erabili dute, gitarra garbiago eta landuagoen alde. Gitarren ustez beti ukite presentzia asko, baina beti kontrako pentsatzen da. Askotan ez du igual gitarra bate presentzia asko ukitza, egiten zuna distortzioa igo, potentzia igo, eta askotan igual kontrakoa gertatzen da, saturatzen duzu eta atentzioa galtzen duzu. Hemen bai Mendiluk eta Xabi Kriston lan hartu dutela, gitarrakin soinu garbi bat lortzen, baina aldi beren oso indartsua. Eta presentzia hori notatzen da, eta globalki emaitzen ustez hobea, azkenean gero distortzio edo saturazio puntu hori nera hotxak ematen da, orduan orekatuta geratzen da. Hasieratik igual beste izkatan, aurrekon utopian gara eski hortan, pixkate oso saturauta eta guain gontan nahi genian hortik atea, buelta desente mantzizkio, ze soinu nahi genian, gitarran distortzio aldetik askoz gutxiko zeukie, gitarra asko zeudek sartuta, abesti bakoitzen gitarra ezberdin desente eta ampli baita ere desente, orduan bai igual alde hortatik bai ikusten dekela, landuta jundekela, azken kapa ezberdinak bezala notatzitukelako. Ni diskontan, batez ere bateriakin, grabatzeko eran, azentoen asuntoa, kolpen kontua, beti joan behar da klabau. Eta horrekin azkenan grabatzen desunan konturatzen zea zen orainoko zehaztasun puntu hori izan behar desun. Eta gitarrakin ere bai, melodia asko ematen diote, baina baseetan adibidez erabili dute asko nola bate jotzen duenean, beste erantzuten dio, bete hori notatzen da asko hori base ritmikoan. Ampli aldetik baten batola gutxi gora bera bagenekin emango genula, baina gero imprevisto desente ondia, gitarra batzuk pentsatzen noitzula funtzionatuko, nino kandai bat hor pixkat lutirren aldetik behidatzen hori izan, da gustatzen zaigun soinu aldetik eta base ritmikotako eta alde hortatik ondo. Eta gero beste Fender bare bai Stratocaster bat batean nun, eta pixkat zebien pixka behidatzeko zeo, baina lortu genuen punteo batzutako eta balio izan zigun, da soinu oso politia genuen hortik, eta guztua egia esan. Azken sustraiak taldearen identitate puntu bat, Agirreren ahotsean dago. Ahots oldarkorra du, zikina, eta horrek ematen dio indarra eta nortasuna kantuei. Bai, da azkenen pixia bakoitza azkenen posibiliatek, baina igual nera ahotsa ez dara oso melodikoa edo oso... hori, esan etena, normalen entzuten duen punk rocketik entzuten den ahotsa, Street Dogs baten edo Parfum Finish baten ahotsak askoz melodiko die. Baina, ahotsa dauket, soñatzen izateten nuen egiten, eta gero Xabi, Jarri eta Mendiluk musikan asko lantzen dutela, bentsat oreka bat egoteko. Ez izateko ez dara zerbait oso matxakoia, nire hautsakin oso ilune,
mintzat nire hautsak igual ez dauken kolore hori musikak ematea. Eta gero, musikari ematen ez dugun saturazio edo zikintasun hori batzutan ondo geratzen dela, nire hautsak ematen dugu, bueno. Pixka bat, dituzun posibilitateekin jolastea eta egitea aldezun hobetona, bestia. Taldea emateio nortasun bat hori da, hotxoi. Kantatzeko modua berea hola da, eta bueno, pixka kontraste hori egiteko ez, gitarra xoago, baina ahotsa pixka gorragoa, bueno, beste batzuk igual aldre ezingo be, abestu pixka xoago beste modu batea abestuta eta gitarra gorragok, baina bueno, taldeire estetika emateio, eta bueno, guztua. Kantatzen ez beragoaz, Goierriko historiak, herri txikien elkarlana. Baserritar jatorretik, kalekume bihurturik, baina lunaria txikirik. Nondik gatozen ulertu gabe, noragoaz. Gure aitona monen kondairetan, elezarazuetan, dantza sorterriak. Akauden igarri da, zentilen etorrera, Sustraia kantua musika talde baten inguruan dagoen mugimendua ari da. Askotan, agertoki gainera igotzen diren musikariaz gain, jende asko bai dago itzaletan. Azkenen guk urte pila emazkigu jotzen azken sustraiekin edo beste proiektu batzuekin, eta pixkat beti aukezu eskerren hori, bazuk lan bat hartzen zu musika talde bat iten, baina horrek aurrea journalizateko, dau kriston lan itzalpeko lan pilo bat, jenek ezen ikusten eta eskertu behar dana. Adibidez, bai, zuek olako elkarrizketak egiten, edo Malmai Recordsek talde hasi berri askori aukerak ematen disko gertatzeko, gaztetxe pilo batek kriston lan hartzen dutela. Eta azkenen gero beti ematen do, premioa, ez egin nola ditu, musika taldeek ere ematen dola, baina atzeko guzti hori gabe, hori ez da existitzen. Eta horren islaga da, Espaini mailan, mundu guztik rollokok Euskal Herri nahi dojo, zemen dau, azpiegitura bat oso garatuta eta oso ona, horre laguntza bat emateko, igual ez daukezuna Andaluzian edo Katalunian, inkluso, askoz gutxiago edo Galizien. Hori baloratu barra eta hori eskertu barra eta zaindu. Bai, azkenen sustraiak da gure inguru guztien lagunek, kontzertu bat hortzen dienak. Lagundu diguen zuek, adibidez. Ez da, azkenen gure proiektuen lagundu duen pertsona guztik merezi du homenaje txiki bat abesti hori izan zen pixka sentido horrekin enfokotako abesti bat. Zer hau jende asko laguntzen dizuna zure proiektu aurrera ematen, gero ez dara kreditu batzuk pelikulatan bezala, ez jartu. Bueno, baina jende pio bate laguntza dizut, azkenen bientzako homenaje txiki bat bezala bai da. Goierri diskoa Sound of Siren estudiotan grabatzen da, Julen Urzaiz soinu teknikariaren gidaritzapean. Taldekideak pozik dira emaitzarekin, taldearen benetako soinuan lortuz grabaketan. Bai, guk azken Sound of Siren erabaki genean, pentsatu genean, nuna egenean grabatu, eta baitare Julenekin aurretiken lan izan diau, eta gogoa genduken baitare diska patxarakin hartu, lokalen ordu asko sartzen izkian, da gero baitare azkenen bagenekian Julen ezauna izan da, behakin itzen da azkenen baitare aukeran gogoala maketa bat iteko, gero beak abestik aitzeko, ideia proposatzeko, baitare gure ikuspuntu hortatik kanpo beak iritzi bat izateko, eta beakin lanita goza da baik. Denboa atzea hasi ginen Julenekin lantzen, 5 kanta hasieran bihali genizkion, buelta batzuk eman genizkion, eta gero beste bigarren partea bihali genion, beste 5-6 kanta azkenen bat emat bidetik gatu zen, baina beak asko lagundu zigun, da han bertan grabatzeako garaien beak ideak eta emate zizkigun, eta laguntza handia eman zigun egia esan. Julen berez barainengoa da, ni ezagutzen ginen aspalditik, bera ni baino pixka zarragoa da, baina bai, ni berez lehenengo diskoan, lehenengo taldeakin, erdoilekin. Duela urte ja desente grabatu genuen eta bere lehenengo disko batetako izan zen. Ja Julenek urte desente darama hontan, aki gauzak ondo egiten, seriotasun asko dauka, eta gu eraman genuen ez dena hain landua, edo uste genuen landua eraman genuela, lana asko erresago jarri zigun. Azkenean Julenek beti
talde ezberdinekin grabatutako diskoetan paper berdina jo du, bera ere bai musiko bezala asko lagun digu pila, antolatzen, gauzak ezberdin egiten, eta oso gustora, oso eskertuak, eta guretzako lanik lagunduena. Julenek lagundu ziuk asko, hori garbi, berak botatzeizkik azkenen proposamenak baita ere, berarekin ingenun pare bat maketa grabatu genitunan estudioan bertan, eta han hasierako abesti horiek nahiko biluzi zerean noitan, esate ginen, ostia, bale honei buelta bat eman barko zaio. Eta askotan kontatu gaitu jotzeko erabat eta ahotsa bera pixkat aldatu barra zerekela, ze igual Agirren ahotsakin gitarran jotzeko erabatek ez dikagola hain ondo funtzionatzen. Orduan abesti batzutan Goierri, Zortziko Txikian, buelta batzuk eman zizkia horri, baina bai, azken Julenek ematezio gero kolorea, netzako asko ematezio kolorea. Berak igual ideia batzuk zeuzkik, guk hainbeste aldiz jodia honez eta lokalen behin da berriz ordenagailuekin lanen ongaituken ez, geho beha iatze eta esatik guztia, probatu zak, tal, eta alde hortatik oso aberasgarria berarekin. Zortziko Txikian abestian berriz, bertsolaritza omentzen dute, eta bide batez, euskera bera. Beharo irentzi gaitu globalizazioak, errotik aztenak gure identitatea. Arbazoek uzitako garen berrena, bebeku izan zen hizkuntzaren arnazkunea. Abesti hori sortu zen, behin hitz egiten lagun batekin, nola gaur egun, esatea globalizazioekin ez, igual, batez ere gazterik idealizatzen ditu rapen mundun, las batallas de gallos eta Red Bullenak eta olako historia horiek, eta hitz egiten zute hortaz, como si fuera, buah, la hostia da, batallas de gallos eta hitz egiten. Ez egin dago bertsolaritza, espalditikan, dara iguala, iguala esan de espontanitate hortan, ez diozu puto kasu egiten. Orduan askotan nola lortu duten kanpoko horrek, dena globalizazio horrek, dena irenstea, eta azten zaigu hemen daukegunataz, azten geha, eta nola pertsona horiek, bai bertsolarik, olerkarik, idazleek, azken diela hizkuntzan artisauak, azkenen hizkuntza hori nola bihurtu duten beste zerbaitetan, zertze artistikon edo kulturan, realmente, eta horrek mantendu duela bizirik hizkuntza euskera, azkenen hitz egiten evidentemente mantentzen da, baina behar da musika euskeraz, behar da zine euskeraz, behar die gauza pilo bat euskeraz, hori mantentzeko eta hori erabiltzeko eta izateko zerbait baita reala, kalen erabiltzen den zerbait. Eta bai, nahiko lan eukin nula letra hori egiten, nahiko laguntza eukin nuen ere bikotena letra hori garatzeko garaien pixat baita ikuspuntuen nola landu. Zen nola erlazionatu bertsolari diferenten gauzak, gero aipatzen diena Maialen Lujambio, Soial Kaizatak die LGTBI kolektibon hortaz hitz egiten do, pixat baita gino diferentek, baina denako englobatzen abesti berdin bat. Letra azkenen taldekideekin bat inbarra dauke. Azkenen guk talden zehar, talde barrun euskeraz hitz egiten dugu, 185. Orduan, ez genion sentido handik igual ikusiko ez da abestikienak erdaz izate, porque ez da gukin bat. Ez da, azkenen euskaldunega eta, hizkuntza bali maukegu zen hontan hitz egitea ez. Bai askotan talde asko zentratzegiela kanpoko hizkuntzatan abesten. Ez dakit, motibo musikal bategatik edo pentsatzeko lakola promozio gehi lortuko gola, baina guri gintzegu hemen bagola bastante jende gure musika entzute hona eta ez daukela sentidoik ez da inglesez abesteko. Baserrian ez da, oporregunik entzun izan dut, txikitatziko zainik gabeko lan gogorra besterik. Diseinu lan ederrean jantzita dator Goierri diskoa. Kanposene baserriko argazki zar bat izan da artelanaren abiapuntua. Portada bai da hori, baserriko argazki bat, kontraportada baita, beste baserriko argazki bat. Eta nahi genuen pixkat gero barrun, ber nola hori dena horre eman koherentzia bat. Eta Goierrin kontzeptukin, Goierriko argazki guztien, Goierriko herri guztien argazki zaharrak dira, hori bastante horri usatu genituen internetetik lortzen eta bar.
diseinua indigu kerak, beinatek, eta oso gustatu da bere maitzakin, kriston lan hartu do. Gu bialtzen genuen materiala, baina, klaro, gero material horrekin jakin behar da hori egiten. Diska irikitzen da Goierriko ditxakin, da lehenengo beste tradizionala bezala juerga eta mozkorra zaren emetik jartzen den horietako bat. Eta horrekin zen, diskonekin irikitzen dugu, hor aipatzen dugu Goierriko historiak, orduan libretoa diskona baita dugu, letroek izango batzen bezala Goierriko historiak, letratan egiten du pixka eta aipamenak Goierriko zonalde diferentei. Eta bai, batez ere hori, englobatzeko, neuz ez da gehien bat, orokorren oin ikusita ja bukatuta, omenaldi disko bat. Osa, da, kasi abeste guztik die, omenaldi bat zerbaitei. Omenaldi bat zure baserriri, lagun bati, lagunei, euskarari, osa, eta azkenen da, bai, onke zuen epizala, baina baitasunetik indako disko bat, osa, baitasunetik idatzitako gauzat, dela bai, baite dituzun eta gustatzen zaizkizun gauza horien, behar duten, zuk ustezu behar duten omenaldi hori egitea. Disko guztik atera ditugu beti Malmai Recordsekin, baita elkarlan hori sustatzagatik gan, ze baita igual hasieran talde hasi genunen, ez genuzken hainbeste aukera edo ekonomikoki ez genuen lan talde bezala, togain zorionez bai, baina alare beti hori zaindu gara, babestu gara, eta zuk albadezu baita lagundu. Publizitatea, bisibilizazio bat ematen, gero haiek laguntzeko beste talde batzu, eta hori bolo hori mantentzen, beti daukego argi Malmai Recordsekin betingo deula lan. Eta kasuntan vinilokin lehenen aldizen dugu lan baita Malmai Recordsekin eta TAE Recordsekin. Bai, azken Malmaiekin baita ere, etxegiatzen bat urte izango dituken, horren aurretik Teletetxeko Records One, eta hoikin dana egin izan dio. Orduan horiek azkenen beti gure parte izan ditu, beti hasieratik lagundu ziuek ezein gauzakin, beti laguntzeko preste hon dituk, talde txikiri beti laguntza emateko preste hon dituk, eta orduan horiek beti gurekin. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgildua da boskotea. Bertan egiten bai dute eztanda, istudioan grabatutako abestiek. Gure idea, mundu guztia zaigula horrekin matxakatzen, zen Goierrin aurkeztea diska, baina grabazio asko atzeaztu zitzaigun, okitu hor kontra tiempo batzuk, eta azkenen ezin izan da. Tarraun izen aurkeztu genuen, egon ginen Larrabetzun eta Legazpin, behin jarraituko dugu jotzen, uda arte. Gero, askotan, igual, kontzertu gehiago nahiko genituen eman, baina lanagatik edo aurkitzen bizitzagatik ezin dugu gehiago jo, eta ditugu kontzertu lotu eta uztailera arte, eta hori, baina idea, bintzatu, jotzea alden guztie. Ondo, lasai, hasi ginen Naparro beralden horola, jende asko da baino kantako handikan ezagutu gabe pixkat. Eta Larrabetzun eta Legazpi oso guztua, hasieratik jendean nabaritzen kanta bat zizkiela, eta oso guztua. Bai, hemendik aurrea, baina arte joizkia honetan nola diskak behan du aiatu dituan, eta kontzertu jotzen hasi behar ginen ustean, esan genean sartuko izki hau 4-5 bato zuzen egotan, da gero bai Lazkaotik aurrea, Pirilletik aurrea, bai sartuko jaula diska osorik, eta gero zarrak. Eta hori, baina idea, bintzatu, jotzea alden guztie, Euskal Herri mailan, alba dugu baita kanpora atera, ez gala inoiz atera Espainia mailan, eta hori, eta pelmada batea disko egin.